Zuen haititepe multak edo ukia bastante zorze ez da. Eta zer haiti multak eta... Gogo emototzielako, eske, iasan dana zan nola. Osa, eta joke hori haitepe konteta, eban, juten zanien hori zozer eskatzen, segule bezeuen ezer laguntzari. Bakarrik haitek esate eban karlista batzu berrezen ondo portauziela. Oso dibididute egon ziela tradizionalista. Ego zela pertsona honape bai, eta laiztarrak. Ez bai, haiketzea bazen beti gure haite. Laiztarrak oso jente ona zala eta intervenidu ebela. Eta intervenidu ebela gainera, zorabena izen zala, Eta orduan intervenidu ebela, baina alparri zala, ze bestia jarraitze biela